Egunon, zer moduz, preski mutxen historia entzuteko? Gaur nire txanda da, nire familiaren jatorria azalduko dizuet. Oso historia polita da, beraz, isilik entzun. Kimutx, zu, ze izaki mota zara? Tartalo, kimutx iratxoa da, basoko izakirik txikienetakoa. Iratxoa, ze izen polita. Kimutx, hasi zure historia kontatzen. Hasi! Amonak kontatu zidan, iratxoak aspaldi sortu ginela. San Juan gau batean izan zen. Urtero bezala, basoko izaki guztiak gau magikoa ospatzen ari ziren, eta bapatean, denak iratzen multzu bati bagira geratu ziren. Inoiz gertatu ezena gertatzen ari zen. Iratzeak haziak sortu zituen, eta bertatik nire arbasoak sortu ziren, lehenengo iratxoak. Basoko izaki guztiek ospatu zuten gure sorrera, eta ordutik beraiekin batera bizi gara. Amonak dio izakirik langile eta zintzonetakoak garela. Bai, txikia gara, baina hori ez da guretzat arazoa. Indar handia dugu, eta gainera, beti umore ona izaten dugu. Bueno, iaia beti. Oso langilea gara. Gure ingurukoak alaitzen saiatzen gara, eta gainera, beti laguntzeko preste egoten gara. Eta badakizu ezer, trikimailu bat ere badaukagu. Baina zuei bakarrik kontatuko dizuet. Lanako beto egiteko abestiak sortzen ditugu. Kantari eta dantzan berehala bukatzen ditugu egin beharrekoak. Eta gainera oso ondo pasatzen dugu. Horregatik, etortzen naiz beti kantari eta kriskitinga eskolara. Nola sortu ginen kontatzen ari nintzen, barkatu. Gau magikorren ondoren, beste izakien laguntzaz, gure herrialdeak sortu genituen. Iratzen artean, eta poliki, basoko beste izaki guztien lagun bihurtu ginen. Eguna joan, egunak etorri, basoko beste gizakiez gain, gizakiak ere ezagutu genituen. Eta hoi ere laguntza erabaki genuen. Pertsonek gau ez lo egiten dutenez, ordu horietan, euren soroak zaintzari ekin genion. Beraien barazketa fruitu goxoak handitu zeitzazten. Batzuetan, haziak ondo lurperatzen genituen, besteetan ureztatu. Beste batzuetan, izotzetatik babestu, landareak hazten hasi ziren. Berehala konturatu ziren pertsonak egiten genien mesedeaz, eta noizean behin festa batekin eskertzen ziguten. Guk geura bestiak eta beraiek eurenak irakasten zizkiguten. Zoragarriak izaten omen ziren lehen, eta oraindik gaur egun ere festa horiek ospatzen jarraitzen dugu. Rimeran pasatzen dut festetan, eta parrandan ekarri zirika-birika. Urtebete geroago, berriro ere San Juan gaua iritsi zenean, izaki guztiak iratzen inguruan bildu ziren. Aurreko urteko miraria berriro errepikatuko ote zain. Eta bai, hala izan zen, iratxo gehiago sortu ziren, eta baita handik aurrerako urte guztietan ere. Ni ere San Juan gau batean sortu nintzen, Jaizkibel mendiko iratze baten azpian. Baina, badakizu ezer den politena? Iratze desberdinetatik sortzen diren iratxo guztiak, ez garela berdinak. Iratxo familia desberdinak badaude, ez pentsa denak ni bezain politak direnik. Baditut lehengusu galtzagorriak. Ze xelebreak diren, beti euren galtza gorri eta handiekin. Eta behin eta berriro, eta orain zer errepikatzen dute. Ezin dute geldirik egon, beti lan eta lan. Ez dakit ezagutuko duzuen, baina abesti honekin jazten dituzte beraien galtza gorriak. Apatxi jantzi begidik ez itxi, arropak hartu bartu inguruan batu. Apatxi jantzi begidik ez itxi.
Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Kukuruka asira, aspaldi oiara, bizko nuiru, ezagun papara. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Klinko saltoka badato zapoak, ari mugitu ditzagu zangoak. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Teilatuak klak-klak-la, gabiltza zinkoiak, bixi-bixi mugitu ditzagu bioinak. Eta naspetxoak ere bai. Hoiek ez ditut inoiz ikusi. Baina amonak esan zidan, hoiek alperragoa direla. Eta eguzki asko maite dutela. Egunez eguzkitan etzanda egoten direla. Eta gauez bakarrik egiten dutela lan. Eta badira bihurriagoak diren beste batzuk ere. Gauzak lekuz aldatzen dituzte, ezkutatu. Amalur, ikusten nola niena izen horren bihurria? Bai, Kimuts, zu oso zintzo egoten zara beti. Oso historia polita kontatu diguzu. Norbaitek zerbait galdetu nahi dio Kimutsi iratxoi buruz? Malur, nik bai. Kimuts, horren txikiak izanik ez zarete pila bat nekatzen. Ez, tartalo ez. Iratxoek badute mugitzeko modu berezi bat. Azaldu jozu, Kimuts, nola bidaiatzen duzuen iratxoek. Bueno, oso erraixa da. Saltoka eta dantzan ibiltzen gara. Guri asko gustatzen zaigu abestu eta dantzatzea, eta alde batetik bestera dantzan eta saltoka joaten gara. Txikiak baldin bagara ere oso jauzi handiak egiten ditugu, eta leku batetik bestera berehala iristen gara. Ikusi. Kimuts, ze sustoa. Beste galderarik? Kimuts, nire aitak esan zidan iratxoak edonon bizi daitezkela. Hori egia alda. Bai, tartalo, hori egia da, edonon bizi gaitezke. Baina gehien maite duguna basoa da. Basoak eta aurren logelak. Aurrekin jolastea asko gustatzen zaigu, eta beraien geletan bizi diren iratxoek primeran pasatzen dute aurren jostaioen artean. Gainera, jostaioa jasotzeko abesti oso politia daude. Amalur, abest dezaket bat? Bai, noski, denok ikasiko dugu horrela. Ados. Jostailuak jasotzen hasiko algara, jostailuek ere joan jardute lotara, bakoitza bere apalta bere kutsara, jostailuak zaintzea. Jolas polita da, zenbatu negoxo, beraiekin batera, orain eskertzeko badaukagu aukera, ederki egiten badakigu gainera, bat bi eta hiru goazen jasotzera. Ze ondo pasa dugun haiek lagunduta, handiak zein txikiak maite dituguta, dagoeneko daude denak nekatuta, hobe bakoitza bere.
Ze politak imutx. Horrela ez naiz jostaioa jasotzen aspertuko. Berriro! Ez, gaurkoz nahikoa. Etxera joateko ordua da. Bihar akerren kondaira entzungo dugu. Ikusiko duzue, zeinen politak diren akelarreak. Bihar arte! Aio! Agur! Aio, Pelaio! Da gana zen aio!